Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Lagunak gaurko herri post-covid saioa oitiko Xaloa Telebista Nafarroko iparraldera hurbildu da eta Balerrekan gaude nun, Zunbilan, 820 biztanle dituen herrixka honetan bizilagun batzurekin hitz egingo dugu jakiteko zer nolako eragina izan duen pandemiak eta bide nabar herriare izautuko dugu. Hori dena gaurko herri post-covid saioan Zunbila zatozte bertako txokoak ezagutu bat ditugu eta bazen. Bueno, Paco, badu fallorik handa nola? Ez, haitzon giro, joder. Egunon. Egunon. Bada erra, hamen dela urti dire indelikan eta ordu zuretik manteintzen da, jendik errespetatzen du. Errespetatzen du, 2006an, ordotua? Bai. Tren txikito. Mila bederatzireun eta maseian, eta mila bederatzireun eta beroita masei arte ondu zen ez da? Bai. Eta hori datzia ezagutu zutenendako oroigarri eta ikusi ez zutenendako jakingarri. Zuk hau izatu zenun, ez da? Bai, ni 10 urte nitu, kendu zutelik, 10 horitzen nik perfectamente. Bai, nabaitu zen, orduan ez zen, autobusak orduan txen hasi ziren, eta jendia pixkot bakatzen hasi zen trena, eta orduan ja kendu zuten arraz. Lehenbitziko zuzen hau inizen trena, tren minero zen, minak baziren hemen, Zubila eta jantzeko tartiat eta beran ere bai, minak baziren eta horrengatik jarri zen intzen trena. Intzen tramoa, lehenbitziko irundaikean Donezolan niko. Gero ondoren intzen Donezoratik Elizondora. Luzatu zen Elizondora. Bazen aukera irundikan Elizondora joateko, ez da? Exactamente, bai. Eta honek ikarrizko garrantzia izan du, tren honek, tren txikito. Aurten egunin, bainikan bizi izan zen, zutek endu zen. Laminazionez de hori, inezkuretiko fabrika. Etzen hainbeste kamion ibiliko bere rollokin eta orduan tren ibiliko zen. Seguro. Kendu zen orduan eta... Justu 5 minuto nahekin hitz egiteko? Bai, bazen goti. Bazen dut. Beno, eta hementzen ere alboan Paco Errandonea Zunbileko bizilaguna, eta udaletxin dagoena, kontaguzu pixkot, Paco, zein den zure egunerokoa hemen Zunbilako udaletxin? Bai, momentu honetan alkate ordea naiz. Alkatea bakakin dugu, hain dela 10 hilabete, koronavirusekin dago, koronavirus persistente, eta haren ortezkoa betetzen, oseak egunero badu, gauz bat ez bada bestea. Beti baduzula zer egin, ez da? Beti zer egine badago hemen, ez dago. Ez da lehen da beziko aldia udaletxin zaudela, zenbat denbora daramak izuen? Ez, batxut, momentu honetan 22 urte hemen nintzela. Alkatere izan du nintzen, oin dela 10 urte, ate nintzen, baina bainik segizun zen. Eta ez da, precisamente hemen hori etelako, ez da jendia prestatzen, preparatzen ere sartzeko, oseak eguna, nik uste hau azkeneko zanen da. Azkeneko urti izan dela, bai? Bai. Ja, unekin jakuko etetzen duzula? 2 urte pasatzen dire eta nik uste 24 urtekin nahiko da. Ja, nahiko dela, ez da? Konta eguzu pixko bat, Zunbileko herriak zer nolako zerbitzuk dauzkan? Badaude bidenda, ez da? Badaude bidenda, badire bi ostatu bat jugo,
Gero, zerbitzu hori hemen soziedadi elkartera bat dugu. Aparte, hori bertze zerbitzu denak mankomunitatu dugu, hemen dena mankomun egiten dago. Eta nigan medikure bat dugu hemen arregin, mediko eta enfermera, osea, egunero hemen bat dugu. Aparte, hori, bertze zerbitzu dena sozialak eta denak mankomunitatu era jamardu eta mankomunitatu dugu. Han ez da, piztinare baduzu, bankore bai, eskolare bai. Bankoa badugu, bi banko, Kajarralka jasa kutxa, gero piztinare bai, frontoiare bai, eta... Konta guzu pixko bat zer nolako eragina izan duen pandemiak, zeren da oraingo saio hau, herriz-herri post-Covid dugu, eta orduan konta guzu pixko zer nolako eragina izan duen pandemiak herrian eta biztanleriari pixkot buruz hitz eginez? Hemen pandemia esan dugu, bere liatxua esan dugu, jendia, klaro. Elitu ginen, Google guztia hasteko, janden udan, egin konbenio bat egin nuen edukazionekin. Irraztu ginen, frontona eta plaza sartzeko, osea, egiteko burbuja egiteko aurrendako. Eta hor du, egon dutxugu, plaza itxila, eta frontoiare bai, bilek. Oain frontoia o plaza joan dugara, egin zuten edukazionekin zen utzi hori, eta hor du, egatitu ziren aurrak bi talde, egatitu ziren bi aula, kanporatea egatitzen ziren, rekreo bat itxera, eskolan bertan, bat garrinen, bertzik atari, osea, hola egatitu ziren. Nio frontoia ez ditik jendiak egi gobiernu kontratatu, nio egin joan eskolarako bi emakume kontratatu, eta beste bat hartzia eta frontonean hori itxiko, jenderik ez egin eta iruki dugu itxia. Orduan, itxia kontzi horrek horrelako aserre bat edo eragin du herrian, ez da? Bai. Ez que, bueno, alde batera normalki da, porque, coño, zumilean, frontona, beti irigutzen ginen, iriki egutzen ginen, eta guzti ginen, demotxarrak eta jendia aurrak eta sartzen ziren frontoan, eta azalduko bostatik, antzazbitera, argile bizten ginen egitera, argi bat negu galdera, egoteko barrinin, eta egon dut da, itxila, zaitik ginen hori, eta zan du ginen, ziru marra batzuk izan ginen hor, joan ziren al Defensor del Pueblo, gure defein ditu ginen, el Defensor del Pueblo etxik ginen, zeintzon Pontzio Pilatos edo bezala esku garnitu, arrazoi ez baterit ez berziri, esto y lo otro, y no sé cuántos, la cosa es que dituzela, bueno, hortan segiko dut, espero dugu, baina eskolak itzen delikan, frontona idekiko dugu, bateko dugu ordu batzuk, hori linbeitzako emakumetikan bateko dugu egiteko sarrerak eta hori, kontrolaren amateko, eta ikusiko dugu, aber nola ondatzak ere. Orduan bai idekiko duzu, baina araue batzuk bete barko dire, ez da? Bete barko dire. Oseak ezain dire ordu bateko txantak, eta ikusiko dugu nola egiten dugun, egitera begira hori ordenador zitxiko eta gauza... Nola antolatu dena, ez da? Parki ere ideki dago? Parki ideki dago. Eta piztina? Eta piztina. Orain da aldera ja aurrak eta libre dutela? Piztina dago, de momento bainiken erabakiko dena prest dugu, imarra bat dira, soroslek eta bat dugu. Osea, limpieza egina dugu, handina, garrizten bete dugu, baina hori zen ustu behar dugu, eta bete ura garbi-garbila bat dugu, eta ja, dago a punto. Orduan, zaudete espero Nafarroko gobernuak zer ratien dizuten, ez? Eta horren arabera, ja ideki edo? Espero dugu gaur, nertan ahertuko eta hori zer dagoen. Erabaki izan da zer egin, ez da? Egin nindu. Hainbat komunikabideetan edo agertu zen, Zunbilan ikarrizko eragin izan duzuela pandemiak eta hainbat persona zeudela positibo moduan edo horrek zer nolako eragina edo sortu du? Pues hori eragin dut, gainera... Egia zen, etzen egia, Zan dozen gainera momentu atzen, precisamente momenturik gogorrena. Porque momentu hartan Zunbilan zan duzun, incidentzia akumulada haundiena, Nafarroko haundienetik bat zan duzuen. Etzen hori dena itxi herria de milagro. Orduan zan duzen hori, eta gauzak hemen, solasten nuen, zan duen bilera, azkenin moztu nuen, porque, claro, etorri eta gauz bat garran,
herriari, eta bilerara behar da antzindikan prestatu eta ekarri. Eta hori ez zuten, horretan ez zuten hemen. Orduan hasi ginen ja, gure hartakan ere ja, eta inun, pakamoztu. Hau, aurretik behar da presentu, zer zuen, eta inen dugu. Gelditu, horretan gelditu ginen, eta horretik hasi ginen, eta horretik egin ziren, al defensor del pueblo, eta zen dius ere dut. Ni Panamas, ni pa bien, ni pa peor, oseak. Orain, badirudi gauza aitzez lasaiago dagoela, erratiko moduan? Ematen du lasaitu dela, bai. Hori da, txertaketare ongi doa? Ongi, aitzungi. Orain, 30 eta 19 arteko biztanlerie edo txertatuko da, ezta? Bai. Berehala. Sumatzen duzu jende artean horrelako lasaitasun pixko gehiago, bizitzeko gogo gehiagokin jendia gehiago ateratzen da, zer sumatzen duzu? Jendia segitu du lehen gotik nire atetzen, harri dut, esan du da, ez da, hola, erretiratu esan du. Nik uste, oain, naiz hori gauzakari segitu beharko dugula, kasu baten, eta bete bardina, bete ongi. Arau guzi horiek mantenduz? Porque hau ez da pasatu, hau hemen dago bainik. Eta hemen segituko dugu, eta nire iduriko behar dugu, kuidadu pixko diruki. Zein izan du da zuretako punturik politena edo, pixko begiratuz biztanleak edo zertan indire involukratu horretiko moduan, edo zertan zeozer ikusi duzuela gogua zeozer antolatzeko, zeozer egiteko, hemendikan ateratzeko, zeozer ikusi duzu? Ez dut hori, koño, ibili ginen, nire zan dutena, frontona eta plaza eta horretan ibili. Gainekoan ez da horako movimento. Eta proiektu berririkan ikusten duzu edo zeozer egiteko edo... Ez, segituko dune beriala, beriolota segituko du. Aurtengo bestak bertan geratuko dire, ez da? Bai. Ulibeltzak elkarteak, bai antolatzen zituela hainbat ekitaldi eta horrela, zeozer ere antolatuko da, ez da inen? Pentsatzen du, eta arregi dut, hor direla, musika eta asunturik ez da zanen, arregi dut, diru hori, hor zaren dela, egozin hori kultura kontu no zerbait ere egiten bada, egiteko. Kastua hor gastatu hor da, hortako dago da iruri batua eta hortan jamar dut. Bai, proiektu duzu, hainbat lan egiteko pistetan, eta horrela, ez da? Bai. Pista moldatu eta... Pista, bai, sobre todo hori eta gostazioan honitz gainera, hor da bordoko titzaldeko hordoko pista hori. Porque joan zen, erortza zan duzen, eta... Erortza ondila zen gainera? Ondila, eta firmi harratu hartu nigon, zan nigon dena taladratu harren edo, zan duzen... Dena bete barra? Dena bete barra, eta gainera, dena barrendatua dena, oza, bigoteki. Eta bain gelitu da, eta bain goziko gelitzen gelitu berze, batxugu berze, bi hiru pista batxugu anikan moldatu barra, bai. Zugu hor dantzeineko ordukoa, eta arrotelekoa. Gero hemen erreginera badugu, erregine betagu baitere, hori nola dori, leku edorko karrik hori, dago dena losa... Eskaloiak eta pixkot moldatu da? Kaz hori dago dena arrotu eta, eta hori nahi dugu moldatu. Hori moldatzeko asmokein zabiltzate, eta ez da, orduan proiektu berri bai dituzue, bai, ez horieko. Gainera, inotugu, horieko, prestatu, sartzeko, atetzen den modu hori momentu. Bueno, orduan, bai, baduzula ilusua gauzak egiten joateko. Bada, beti zerbatire bada, zerri dut, ez gauza horiek, beti badela, ez da. Gero, segurtasun neurriek eta mantentzeko arazorik hando sumatu duzue? Zunbileko herritarren artean do musuko eramateko eta esku garbitzeko edo? Musuko garbitzeko, gaur bertan zandu dugu, plazan zandu dugu. Batxutxugu esku garbitzeko hori batzen txugu eta gaur hartu txugu, 3 puntuetan batxugu, hiru gautzik. Gautzik, taustu eta, hori ide, nik ez dakit, gainera txugu segungi segutuk eta hori txugu. Jardu hori txugu mutiko gozkorran bat hori txugu. Berz gainekon hori, ez gara konturu aturu betire, etorri direle kanpotik eta, per ejemplo, oineratu dute, hori lesakan eta zagizte hautsik eta hor, eta piston, bertze herritik joan dira, milen ez dugu sumatu. Ez da horrelako deusa sumatu edo. Eta gero, orain erraiten zula kanpoko jendia edo sumatu ze bai, jende gehiago hurbildu dela
Zumbileko herrira, edo gehien bat bertako jendia mugitu da gehien bat hemen bada? Gehiena bertuko jendia, nabaitu dugu, hori, kanpineko jendia, bada bastante kanpina, eta hemen bautena, horiek ez dire torre, Gipuzko aldetik handa dire, Iruña aldetik dire, horiek falta gundu dire. Hain behar izan hasi. Hasi direna mugitzen? Ja hemen dire, fijo, hasi dira nabari da, hori nabari da. Pues ea suerte badagoen, mantentzen dugun COVID bere neurrian ez da, gehiago ez zabaldu gabenikan, eta jendia bizitzen hasten garen pixko lasaixigo, mantentuz segurtasun neurri guzti horiek. Pako, eskerrik asko nitz, eta ongi joan dadila dena, bai? Eskerrik asko. Guazen, saitu behar dugu herria pixkot ezagutzen. Eta Zumbilako gazteriari keinu bat eginez hemen daukagu Ekaitz Bertiz. Eskerrik asko gurekin betiatik. Atxaldeon. Konta iguzu pixko bat, zer nolako eragina izan duen Zumbileko gazteen batean, pandemiak edo nola bizi izan duzuen? Zu berez ikaslea zara, ez da? Konta iguzu pixko zer nola eraman duzun edo? Pixko denak erraten duguna, ez? Nik indut bigarren batxillerroak ite dut, eta egia, azterketan izan txugula eta hola, eta partatin lagundu digula honitz, ez? Bestak dola ezkenit joan. Orduan, konzentratu gara, hobe. Nio egia beti pixko despejatzea eta ongi edu dela, igual azterketa garaiak akitu dut, eta besta hon bat botatzea... Falta botatzen dela, ez da? Beste egitea dori. Nion bertzaldetik ikasketetan bai lagundu dizuela edo pixko gehiago zentratzeko, bai erraten duzu. Eta lagungarri bezala izan du da lehengo egoera hori pixkot erraixagoin dela, itxin egoitia eta? Nik uste baietz, aipatu izutena, estudietan lagundu digu zentratzen, eta horrek eragin izan du gero notatan, nabaitu da pixkot hobetu indirela, eta hori, basikamente. Maixuk, lasaieguk zeuden edo beti bezain zorrotz edo nola? Horretan bate aldaketari sumatu duzu edo? Ez laguntzen, beti lagundu izan digute ez, azken fin bizitu duen egoera zan da diferentia. Zaila denan dako? Hori da, denak ezkarra igualak eta hori ez. Kotxa bizitu du bere maneran. Eta beti horregon dira edozen gauz laguntzeko do, Erran dugu ikaslea zarela eta bestak ezin eginez, egondu garenez edo zertan probistu duzu edo zer egin duzu? Bueno, jaketa ezkin okera ondirik bestazta soziabilizatzeko eta bizka. Pentsatu nun lagunakin egitea pelikula bat. Eta azken fin hori, pixkot organizatu nun gioia eta pentsatu zen nahi nun kontatu. Eta laguna bilo, kuadrilla, eta horre bili gara, pelikula grabatu dugu. Eta hori zen, lehengo hastin estrenatu ginen. Zuzendari moduan aritu zara? Zuk idatzitako filme bat edo pelikula bat da, ezta? Bai, hori da. Eta zeri buruz edo kontatzen laike edo ezin da kontatu da, bai? Bai, kontatuko izan. Izena du Eustakio pelikulak. Bai. Eta, pelikula garrin agertzen da zer den Eustakio. Eta bizu kontatzen du kuadrilla baten histori, bai? Hasiko da pelikula bikote bat, mendin dagoela, bikote bat, eta arrautukote persona eta horkatua mendin. Zain da pixko bereixia, zeba dago tapatua, ez dakiten orden. Eta hasiko dire poliki kuadrilla honen ingurun, misterio berrik atetzen, ate berrik idektzen. Eta hori da pixko inkognita bat zeiden pasatzen, Zumbilako herriin.
Zer da, beldurrezko filma bat, orduan? Bai, hori, saiatu naiz pixkat beldurrezkoa, misteriozko egiten, eta hori. Eta probestu duzu zure lagunak eta aktore moduan atera daitezen? Bai. Ene kuadrillako batzuk, Mikel, Aitor ere bai, neskak ere bai, Lorena eta Ane eta Don Estebeko batzuk ere bai. Eurek ere konten ibiliko zaten? Bai. Olako gauz berri batin edo ez? Bai. Edo zer haiten zizuten? Ja, bazekiten zuk zer zunun maite, ez? Bai, hori da, bai. Lehenatik ginen bat familikokin lehengusukin eta kusia zuten. Eta erran, imar dut batzuekin. Eta, lotxatzen naiz, dakiz zer, batzuk nahi zuten, bertzik bisio lotxatzen zirela. Bai. Gana zuten, esperientzia berri bat, zeba ez. Eta, azken bira ez gustura, komprometiki dira ongi, eta gustura, lanpo egiten dugu, ongi pasatu dugu batez ere. Garrantzitsuena, ez da? Bai. Hori, recuerdo polillo batenak, elkarrekin. Ze polita, filma bat, zure lagunekin, familiakoekin, ez da? Bai, familiakoekin. Eta orain dela 2 aste edo induzu estrenatu? Hori da. Don Esteben? Bai. Eta zer nolako harrera izan du? Besareteko ahitzona, Bai? Errantziaten espero zutena, baina polita bastaitegia. Seguro baiet. Bai, errateko konten, bai, sensazio honak. Eta bai, nire helburu zen batez ere, hori erran zutena, recuerdo polillo bat elkarrekin, eta beraiek ere disfrutatzia. Beraiek agerren zirelakaz, eta espero dut, uste dut lortu nula. Eskuk hartuko txugu. Eta behikik itxi. Aitor, ongi zaude? Tiratik agartute persona bat orkatu eskinaztu. Nio, ez da egiten orde. Aitzuzu! Zer? Sinisten altzu da infernon. Orduan zuk bai probestu duzula, pandemia garaia hori edo, horrelako proiektu bat aurrera eramateko. Eta orain zure ikasketak, orain uda, pasatut ondoren, zeri buruz izanen dire edo? Bai, pixkat nahi dut segitu mundu ontatikan, bai, orduan pentsatu dut zinemako ikasketa batzuk ikia. Bai. Eta, izen eman dut Barcelonan. Eta, bain pixkat espero nagoa behar noiz erraten diaten, eta ez da gira hartzen diaten, espero dut baietz, Aber suertu duzun, eta horretaz aparte, asteburutan, lanean, udan iaz zegoen egoerarekin nahiko patxal, baina lan egiten duzu baitere, asteburutan? Asteburutan egoin udan hasiko naiz, bai, udan egiten dut. Urtzegunin bertan haste naiz, eta, bai, egiteko gogukin, Bai ez? Hasi dire bestak dagoain, mina, aldi berin ere, bizkot hasi da martxa, ez? Egun, bizi normala hasi da bueltatzen, baina ere gauza bainikan dago bizkot hor. Bai, azken finean, bestetiko gogua dagoela, lanera pixko joatia, eta pixkot... Eta gustura, gerateko lankidikin da ditzongi. Gustura, ez da? Bai. Kirolare ikagarri maite duzu? Bai. Zein da kirola, zein da gustuko duzuna edo? Bai, bizitan ibiltzen naiz, mendila matxeta honitz. Bai. Eta, pixkot ere, hori da, pixkot, usen zaizkit abenturako kirolak eta pixkot eskalatzea eta ez dut honitzik, ez ziri jo. Baina, hori itxizu gustuko. Eta bizikleta erranduzula, anaiare ongi dabila bizikletan, zure anaia? Atope dabila, bai. Hemendikan, zorionak bialiko digu, ez da? Ateri da Nafarroko txapeldun? Bai, Nafarroko Euskadiko ere bai, eta lehengun ere superprestigi irazizun, internazional maila. Bai. Eta bai, atope da badabila. Eneit bertiz, ez da? Bai, hori da. Ba, hemendikan zorionak eneit, eta zuire ekaitz, zorionak. Bai. Ikusten duzu, gaztiak ez bakarrik ikasketak, baizik eta lana, eta proiektu berriak,
eta kirolare bai. Orduan, guztu ematen du horrelako gaztekin bueno. betia, zorionak, Bai, eskerrik. eta ongi joan dadila dena. Bai? Venga, eskerrik, berdin. Venga. Venga, jo. Mira, zer duen hemen, Zumilko bi representanteik. Atxona Arraztulukin eta Aitzurrekin kontendemonio, eta Atxua serio, bere regaderekin. Okintxunak sormena erabili du, zorionak, arras, polita, benetan gustatzen zaizkit. Ikagarri politak, zelebritu. Ramoni Ordoki, egunon. Egunon, hemen zaude esperon, formal. Bai, zer esperon, argoiziak. Zer moduz, ongi? Ongi, bai. Bueno, poste naiz. Bueno, a ber, hemen dugu Ramoni Ordoki, jubilotekako arduraduna, ez da? Konta iguzu pixko bat, zer den jubiloteka? A ber, jubiloteka nahi du izan toki bat, jendia adintua, eta batzutan ezainen adintua, edozin arazo duna edo elkartzeko toki bat, eta jende hartin egoteko, ariketa fisikoak eta baita ere ariketa mentalak, ez? Egiteko toki bat, jokuk egiteko, hori guain dago bastante murriztua segun ze joko, eta, bueno, elkarrekin rato on bat pasatzeko, ez? Jendia ateitzeko beraien hitzetikan, eta hori nahi du izan. Eta noiztikan dago martxan jubiloteka? Hemen Malarrekan paratu ginen martxan 2017an. Bino pasaden urtean COVID dela eta moztu zen. Moztu zen martxun, ginen herri desberdinetan eta hasi ginen martxun berriz aurten hasi gera Ezkurran. Bino hemen Zunbilan hasi gera gaur. Gaur da lehendabiziko eguna, bai. Bira, gaurko lehendabiziko balimo da, bai. Zenen ongez, Xaloa Telebista etatzio zen gana. Zen, gainera egiten duzue gure aurkezpena, bai. Aditzen gehi. Konta eguzu pixkot, gaurko saio dugu herriz-herri post-COVID saioa, zer nolako eragina izan duen pandemiak jubilotekako, parte hartzaileari. Bai, horrelako saio honetan edo zer. Zer nolako aldaketa sumatu duzu lehen eta orain? A ber, izan du dire aldaketa handiak, guain da diferentia, osea, desberdina da jubilotekako gure martxa, eguneroko martxa aldatu da. COVID-eko neurrik hartu behar ditugu eta badire gauza batzuk aldatu direnak. Gero, denbora honetan jubiloteka ez izatea, nabarmendu du jendin arazoa itxin gelditzea, bakartasuna, tristura, hori dena nabarmendu da. Orduan hori beraiek ero esplikatuko dizute, pixko bat nola bizitu duten, denbora hau gabe. Batzutanik tartin, bialtzen izkien, ariketa batzuk edo pixko bat kontzeko, ez? Ez azteko, ez? Ez azteko. Mantentzeko pixko bat hor, kontaktua eta. Eta, guain hasi gera, eta neurrik dire desberdinak. Guain mantentu behar dugu gehiago distantziak bat bertzikin, segurtasun neurriak zorrotzak. Zue gainera edo gehienak jubilatuk, ez da? Parte hartzaile gehienak jubilatu dire. Nien txertaketa kontu eta dena txertatuta zaudete? Bai. Bat ezik, igual hartua duna, ez delakoz adina handikoa, 60 urte ditu, eta paratu diote AstraZeneca. Orduan, lehenbiziko txertu hartua du, bino bigarrena hartuko du guain uztailan. Bertzik ja txertatu. Dena txertatuk. Eta orduan, bueno. Somatzen aldaketarik horretan? Bai, jendia dagoan itzez lasaiago, ja mantentzia neurrik batzuetan da pizko bat zaltxikoa, ja txertatu gaude, zer eta zuzin dugu mantentxu eta ezin gara hasi lehen bezala, ez? Baina, bueno. Jokotan, erranduzu lehen jokuk eta egin dituzula, horretan ere aldaketak izan dituzu, Bai. Pasaden hilabetin, oainikan, segun ze joko, etziguten uzten, orduan egiten genuen bingoa bakarra, Ezkurran, nik mugitzen dituen bolak, nik bakarra erabiltzen nuen hori,
eta pues, gero erabiltzen ziren kartulinak botatzen genituen ja reziklatzera eta jazta. Horretzen zuen Salin Defonsoko deiarita dena, berdina dena, nola? Seguro indi pasatuko dela bomba, holako gauzetan, ez? Aizongi. Eta jauan, jasitzen algara dominokin eta, inorran digute momentuz behinpin kartatan dela joko bat gustatzen zaiotena, izugarri, pues batzuri gustatzen zaioten, hauniz, musin aditzea. Adibidez, hemen, zunbilan, badire musolari batzuk amorratu. Eta hori, guainikan, hilabete honetan ezin gerazi. Aber, posible dugulikan, hasiko gera berriro. Denbora pasala, bai, agian aukere izan dela, ez? Bai. Eta gero, pues, tarte bat egiten genuna, kafe bat hartzeko edo, pues, hori ez dugu egin, oain posible den bizala hasiko gera berriz tarte hori egiten. Pixkanaka. Normaldade batera, joanen gara. Orduan, bai izan duzu ikarezko aldaketa eta eragina, bai, jendia, zuk erran duzuna etxean denbora hitzez gehiago pasatu du, tristura nabarmentzen da, baina goguarekin ere bai, hasteko horrelako ekintzekin, ez da? Bai. Eta gaur erran duzu hemen lehendabiziko eguna. Bai. Eta ez galdetu duzu, aber, nabarmendu den edo nabaria den desberdintasuna txertu hartu binolen edo txertu hartuta. Ezkurran hasi ginelikan, oainikan txertaketak ez ziren eginak. Azitzen hasten ziren. Orduan, ezan duda jendia, ez den hasi, bigarren txertu hartu arte. Bino guain ja, pues hori. Denak ja bigarren hartua, eta orduan bai, hasi direla berriz ere apuntatzen, eta gogoarekin gauzak eta egiteko, ez da? Bai, adibidez hemen zunbila, denak apuntatu dire. Lehen zeuden guzilek, berriz ere etorri dire? Bada persona bat gaur ez dena etorri, pues, katarrokin dagoelako. Bueno, baina izan du horrelako arazo kasualidadea, ez? Bai. Ba, horrek ere eratzen du, ez? Zeinen ongi pasatzen zuten, denak berriz ere apuntatu balin bude, eta ze nolako gogoa duten. Gauza gehitiko denak, hori polita da. Bai, eta dute. Ezagutu gutxugu? Bai, pasatu behar dugu eta ezagutzen Susto txiki bete mamar dugu. Bai. Bueno, badugu bizita gaur. Bueno, egunon denak eri, Hemen dituzu parte hartzaile guztiak. Zumildar pile bat. Bueno, ze, bazunten gugu ja berriz ere hasteko jubilotekakin do nola doze edo? Bai, ez da? Gogu handia, faltan botatzen dela, ez da? Bueno, hemen dugu Frantziska Iriarte. Egunon? Egunon. Ari zara gimnasitien? Bai, ez da nahi orduko hasi. Faltan botatzen zenuen? Ni bai, amnitz. Bai, ongi pasatzen zu hemen? Agitz ongi, 2 ordu pasatzen jugu entreten dituk. Konturatu gabenika? Konturatu gabeaten da. Etxeko lantan ez da hainera buru pasatzen? Bai, itxin aburritzen da. Etxeko lanak aburritu dire. Noiztikan zabiltza, jubilotekan? Hasi zen ezkero. Ez dakit fetxa noiz hasi zen ezkero. Eta geroztikan gustora etortzen? Geroztikan gustora etortzen. Eta urte terdi hau faltan botatzen? Ya lo creo. Hori falta zen eta hundilla. Zer da hemen gehien gustatzen zaizuena? Hemen, iken dugu gimnasia, dena hona da. Musin eitzia? Eta gero musin eitzia. Hori botako dugu. Muslari hona zara, nola? Bai. Gezurra hona botatzen zizan? Irauztekin bai. Haundiak, denak ere muslari honak. Hemen zunbilan badire ikarri muslari honak. Bai, ni hona ez nahiz, bino, bueno, haitzin gustatzen zait. Muslari honi zaitiko ze behar da? Malizia ondila. Malizia ondila. Eta gezur ondila gara. Eta gezur erratia, eta batez nabaritzea. Bai, hori. Hori dena behar da. Bueno, eskerrik asko. Bai, segizu zuen jubilotekako joko egin, eta disfrutatu. Eskerrik asko, bai. Bueno, Ramoni, eskerrik asko haunitz, gurekin egoteatik, eta uzten zaituztet zuen ekintzekin edo segitzen, bai? Eskerrik asko zueri etertzegatik. Eskerrik asko erran bezala, eta zaindu. Vale, Animo denekri eta zaindu, bai? Aio,
Beno lagunak, Zunbilan egindako herriz herri post-covid saio hau hemen bukatu gara dugu. Zuen gustukoa izana, espero dugu nola ez, eta beti erraten dutena, gaizki pasatu dutenei eta gaizki pasatzen ari direnei besarkada handi bat. Denoi animo ongi izan eta zaindu berriz ere hemen egon gara saio berri batekin. Bitartean izan unsa eta bizi, aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.